Kaixo eguerdion eta ongi etorri kazetagune zale guztie. Gaurko honetan, beti bezala, beste zuzeneko hitzaldi bat emango dugu. Gaurkoan izango da etiketari buruzko hitzaldia. Bakizu, jokamoldeak zarean, nola erabili, nola aplikatu, ze arauak dauden, eta horren inguruan hitz egingo dugu gaur. Badakizue, beti bezala, hitzaldi guzti hauek daude gure YouTubeko kanalian, katetaguneatik. Hor bertan dakazue, gaurko honetan euskeraz, baina bai erderaz, hitzaldi berdina, ikuko dizue, bihartik aurrera, eta hitzaldi guztiak hor dakazue txintxilikauta, edozein momentuan ikusteko, konsulta egiteko, eta abar. Badakizue, www.kazetagunea.eus web horrian dakazue gure zerbitzu guztiak. Adibidez, formakuntza barruan, aurrez aurrekoa, badakizue zure zentruan aldezue programatutako ikastaroak kontsultatu, izena eman, bai bertan edo bai web horritik, hitzaldiak egoten dira, urrunekoa, bideokonferentziak, hori formakuntzan barruan, eta hau bezala, zuzeneko hitzaldia. Aparte, aholkularitza pertsonalizatua dakazue aukeran, edozein zalantza eduki eskero, gure gana etorri eta saiatuko gara azaltzen zure zalantzak. Eta, hau dana esan da gero, hasiko gara pizkanaka hitz egiten gaurko gai buruzko hitzaldiari. Esan dugun bezala, netiketa. Zer da netiketa? Netiketa, azkenean, internet erabiltzen dutenen pertsonen jarraitzea espero den portaera arauen multzoa da netiketa. Hori da, interneteko erabiltzaile guztiak esperientzia positiboa eta segurua izan dezaten bermatzeko diseinauta dira arau horiek. Orduan, zer egiten du hori? Hau da, etiketa arauak mundu errealitatetik virtualera egokitzea, baino ez da etiketa. Zer da, pertsonekin topaketa fisikoak egiteko protokolo bat dagoen bezala, netikete ezinekoak kontaktu elektronikoa egiteko erabili behar den protokolo bat desfiatzen du. Protokolo hori interneteko erabiltzaileek beraien bultzatu dute komunikazioari, segurtasun eta gizatasun handiagoa ematekoa eta horrela sareko arazoei aurre egiteko. Hala nola iruzurrari, spam mezuak edo zabor posta, buloei eta albiste bulo edo albiste faltsuei. Gaur egun oso ohikoa da fake news famatuak. Zer dira netiketaren ardura? Erabiltzaile batek bestearekin zuzenean edo zeharka elkarrera egiteko modu guztiak hartzen ditu. Gomendatutako jokabide eta aditasun arauak definitzen ditu. Internet bidez eskuragarri dauden lehen komunikabideak. Horien artean, ikusiko dugu, azpimarratuko dugu batzuk. Erabiltzen dugun eguneroko sare sozialak eta interneten. Adibidez, ze portaera dakagun Facebooken. Facebooken, adibidez. Facebooken giza komunikazio bultzatzeko sare sozial bat da, hori badakigu, eta bakoitzak lagunak edo etzaiak egiteko aukera du. Adibidez, kirol klub edo klub sozial batean izena ematen duzunean bezala, tenisean, futbolean, igerian, edo dominoan edo karta sortaz joka dezakezu, horren guztiaren artean ondo zaudenekin erlazionatzen eta maitatzen zara. Eta gaizki zaudenekin liskartzen zara. Hemen guztiz berdina da, baina modu virtualean.
Eta, claro, horma bat, plut jakin batean hartzen den mailaren hartzekoa da, mai horretan esertzen dena, mailak duen araudiaren mende nago. Orduan, pasategu fizikoko erlazioak virtuala dira. Orduan, jokamoldeak dira. Gero, adibidez, posta elektronikoko portaera bat. Posta elektroniko baten. Mezuak bilatzen dugunean, ze tonua, ze tal. Ikusiko, pertsonaren gana idazteko modua, nola idazten dugu. Mezuaren edukia, agerdakan publizitatea, spama, kateak, eta bar. Erantzitako fitxategien edukia. Hori da, aplikatzen bada. Gero, letra maiuskulak erabilera edo ez erabilera. Eta gero ikusiko aurrero, pizkat zer zen edun gauza hauek. Gero, foroetako portaera, beste leku baten, foroetan. Erabilitako hizkuntza maila, mezuaren formatua, eta giro bereizketa eta abar. Gero, blogetako portaerak. Iruzkin formalak edo informalak. Zer da hori? Iruzkinak gaiarekin bat etortzia, beste iritziekiko errespetua eta abar. Gero, txateko portaerak, txaten. Txataren gaia errespetatzea, ikono moderatuak erabiltzea, zerbitzariaren gaitasunen kontzientzia, flogine, fitxategien edo fitxategien tamaina, hori da, ez dugu ikoko kristone artxibo handiak, horrekin ingo dugu zarea bete eta dana motela joango da, eta hori araua daude horre bai. Gero, portaeraz sare sozial guztietan. Bai Twitterren, orain ekiz, isa sortu da bain, Instagramen, Facebooken, Whatsappen, bai? Horren inguruan, arau batzuk sortu zian, adibidez, 1985an, Sally Hamrichek, Intelen zuzendaritza batek, honek RFC 1995 izeneko dokumentu bat egin zuen ofizialki. Hori zalzan 1995an. Pentsa, garai hartan, gaur egun, baino askoz ere gutxiago erabiltzen zen interneta. Eta zein zuen emakume honek? Sortu zuen dokumentu hori enpresako langilei zuzenduta. Interneten nola jokatu ikas zezaten garai hartan, dokumentu honek sarearen etiketa arauak definitzen zituen interneteteko estardaren garapenen parte hartzen duen komunitate irekiaren izenean. Honun, zeiten zuen, hau zan dokumentu bat arau batzuekin, jokamoldeak. Hori zazan 1995an. Hala ere, etiketa arau horiek ez dira zurrunak eta mugiezinak. Aitzitik, komunitate edo gizarte talde bakoitzera egokitzen dira. Eta horiek beren arauak egiten dituzte. Hori da, baita arau horiek betetzeaz, soilik arduratuko diren pertsonak izendatzen ere. Pongo da pizkanaka, ikusi dugu pizka zer dan, zer dia pizkate, netiketak. Eta, ze arau orokorrian ze arauak daude? Adibidez, adeitsua eta errespetuzkoa izatea gainerako erabiltzaileekin. Gero, hizkuntza erasokorrik edo diskriminatzailerik ez erabiltzea. Gero, baimenik gabe informazio pertsonalik ez partekatzea. Gero, ez bidali spamik edo mezu baztergarririk. Eta, legez kanpoko jardueretan edo jarduera kaltegarrietan ez parte hartzea. Jasoeten dugunean mezu bat kaltegarria edo, hor moztu katea. Eta salatu batzutan, ikusiko pizkanaka, ber? Horren, adibidez, hildo honetan, Virginia Shiren, beste
emakume bat, netiket bost liburuak 1984an argitaratu zuen, eta hor agertzen dira sareko portareari buruzko, oinarrizko 10 arau liburu horretan. Eta hauek dira arauek. Lehenengoa, ez ahaztu, mezua irakurtzen duen pertsona min har dezaketen sentimenduak dituen beste gizaki bat dela. Bale? Jatira, idazten dugunean gauza bat, hori, kontuan eduki hori. Gero, bategin bizitza errealean jarraitzen duzun lineako portaera estandar berberekin. Hori da. Zu erabiltzen duzun zure bizitzan errealean, gero isladatu sarean eta jokatu jarrera berdinekin. Gero, dena letra maiuskulaz idazteak oihu egitea bezala da. Eta gaina irakurtzerakoan zailtzen du. Dana maiuskulazen jartzen badugu, irakurtzerakoan asko zailagoa da irakurtzea. Eta ematen du oihukatzen ari zaila. Gero, errespetatu beste pertsona batzuen denbora eta banda zabalera. Gero, erakutsi zure buruaren alde ona online mantentzen duzun bitartean. Segei, partekatu zure ezagutza komunitatearekin. Hori, esku zabala izan zaitez, interneten partekatu zure jakinak. Gero, errespetatu hirugarren pertsonen pribatutasuna. Hori da, errespetatu behar duzu beste pertsonen pribatutasuna. Gero, ez abusatu zure botereaz, edo ez izan ditzakezun abantailez. Eta barkatu besteen erruak, uler itzazu besteen akatzak, besteek zureak ulertzea espero duzun bezala. Bueno, agindu horiek bitan sintetiza daitezke. Bestearen lekuan jartzea sarea erabiltzen dugun guztietan. Eta bestea beti ni bezalakoa ez dela pentsatzea. Azken finean da empatia pizkatu ekitzea. Bizitzan bezala, hori isladatu internetera. Hori izango zen pizkat, kasu honetan, arauen inguruan zera azpimarratzeko goza. Pero, ze gehixo dakau? Adibidez, zergatik erabiltzen dugu etiketa? Etiketa garrantzitsua da interneteko ingurune zibilizatu eta errespetuzkoagoa sortzen laguntzen baitu. Guztiok etiketa arauak betetzen ditugunean, guztiok lana da, internet guztiontzako leku segurua eta atsegina dela bermatzen lagun dezakegu. Hori da, danon arteko lana da. Hori ez du balio bat errespetatzen badu etiketak eta bestiak ez baitu errespetatzen, hor bilatu behar dugu oreka. Netiketa. Ikusiko nola ona hemen ikusiko internet aditasunez eta aditasunez erabiltzeko aholku batzuk. Aholku batzuk netiketan inguruan. Adibidez, izenak eta goitizenak. Erabiltzaile izen egokia eta ez kaltegarria erabili. Beti, kontuan eduki izena jartzen dezunean edo goitizena jartzen dezunean, ez erabiltzea izen egokia, ez kaltegarria. Tonua eta forma, esan dugu maiuskulasena, bestia, badakigu idazten dugun testuko tonuaz. Aurrez aurre dirudiena moduz ezberdinean interpreta daiteke linean. Beti idazten dugunean zehozer. Interneten, horrez gaude aurrez aurrez, eta igual nahi dugu izan gauza bat, baina beste gauza bat ulertzen da. Orduan, tonua eta forma pizkat kontuan eduki behar da. Nola idazten dugu gauza. Esan duguna, hori, pizkat tonua kontrolatu. Gero, esan dugu hor inguruan, maiuskulasena, jartzen badugu esklamazio
asko edo negritaz jartzen badugu, gauza bat, horren nahi dugu, atentzioan adi, hemen zeo zer dago, edo oiu itia, edo, bueno, tonua kontrolatzen. Gero dakagu, pribatutasuna. Ez bidaltzia mezu pertsonalak, ezagutzen ez dituzun pertsonek. Hori, azkenean, mezu pertsonalak zabaltzia, kontuan euki, zeinekin partekatzen zu artxiboak eta gauza pertsonalak. Gero, intimitatea, kontu zubilen nina partekatzen duzun informazioarekin. Porque zu, zabaltzen duzunean zeo sare sozialetan, edo bidatzen baizu mezuren bat, bai WhatsAppetik edo bai emailez, zerbait linean dagoenean zaila da kentzia. Osea, ja, bidalita baldin badago, hori ja, baten bat deskarga dezake edo kopiatu eta ja, linean baldin badago oso zaila da kentzia. Vale? Beti lagatzen dugu el rastro digital, osea, hor gelditzen da, gure erabilitako gauza guztiak, publikau degun gauza guztiak hor gelditzen dira. Naiz eta gero borratu, ja publikau dugu, orduan ja sarean daude. Vale? Oso zaila da gero kentzia. Gero, erdietzi, iraingarria edo kaltegarria iruditzen zaizun zerbait ikusten baduzu, saletu ezazu, osea, edo denuntzi hau, edo moztu, kate hori, zeo zer gaizki baldin badago, edo kaltegarria baldin bada, hor moztu behar da. Eta gero, zer zendia nekete daen onurak? Netiketak onura asko ditu, bai norbanakoentzat, bai gizartearentzat oro har. Norentzat zertarako balio dezake etiketak. Interneteko beste erabiltzailearekin harreman positiboak eraikitzea. Gero, lineako ospea hobetzea. Gero, informazioa eta baliabideak errazago eskuratzea. Eta lege eta segurtasun arazoak saihestea. Hori, azkenean, onura, dijoa, netiketaren onura asko ditu. Eta, bueno, ja, pizka bukatzen jungo da. Nola sustatu dezakegu etiketak? Hau egin dezakegu. Besteak etiketari eta haren onurei buruz estea. Eman adibidea etiketatze arauei jarraituz. Gero, erabiltzailei etiketa haustea. Gero, enpresa eta erakundeekin lan egitea, beren inguruetan etiketa jartzea sustatzeko. Bueno, pizkate ikusi dugu, orokorrean, zer dira mundu honen etiketak, jokamoldeak, zer alde egin ondo, zer ez dugu behar, pizkate errespetua euki, empatia euki, errespetu beste iritziak, nola idatzi, tonuak, artxiboen pisua zer erabili. Pizkate horren inguruan, kontuan hartzekoa da, gizartearentzat zeri laguntzen dio etiketak. Interneteko ingurune baketsuegoa eta errespetuzkoagoa sortzea. Gero, aurra eta gazteak interneten arriskuetatik babestia. Interneten erabilera etiko eta arduratsua sustatzea. Eta, bueno, pizkat honekin, bukauko dugu gaurkoa, netiketari buruzko zuzeneko hitzaldi honetan. Espero dut, pizkat, ideia bat hartzeko zertaz dikoan mundu honet, netiketaren mundua, eta, bueno, egizu beti bezala, hitzaldi guztia dakazuela YouTubeko kanalian, Kazetaguneko YouTubeko kanalian, eta, bueno, mila eskere hemen egoteagatik, eta beste bat arte. Arte.